Gureana ama biltezan ganera partera. Bai. Eusorik oso, eta... Ze orduan partoetan, mediku igual etorko zen problemak edo egon ezkero nire dolan, ez da? Bai, bestantzean, parterak, eta gero praktikantia etor zenean, praktikantia agaz bizitazan. Segura ama, hasi zen bestaldekoa zan parteria. Zeu zen haukon, horrek bestaldeko Andreak? Maripa, Maria Josefa, Maripa. Eta hori kasureko Maripa hori, zer ibiltzen zan, zeuen hauzon edo beste hauzotara eta holan bere jote zan? Bai, zabal ibiltzen zan, bai, horrek, hiru barrio dire bat esetan antzean, barrio Atela, barrio Ilona, Iturrotza, horre ibiltzen zan. Gehiutu zenak. Bai. Gura maia tokadoran ganean amentala betik bilen prest. Bai, joteko. Orduan zer, amentala erotean, eta holan beste tresnarik edo erabiltze ere zeo zer? Ez zuen, ez. Baina jakitzen zeuen noragitukotzean, artean abizeta gotezan. Claro, nor dauen ez da duen edo... Bai, edo torko da gehituteko, edo jongo gure bat deu edo. Edo aldauen edo. Bai.